genero berdintasuna Arrasaten. Azken bi hamarkadetan, Arrasateko udala aintzindaria izan da berdintasun politika publikoak bultzatzen. Mugimendu feministaren eskari historikoak eta borondate politikoa batu egin ziren eta horrela, 1986an berdintasun saila sortu zuen udalak. Sailaren ibilbideak berak, Arrasateko emakume talde garrantzitsu batekin elkarlanean etengabe, bat egin zuen 2003an emakume txokoa sortu zuenean. Emakume txokoa espiritu eraldatzailea sortu zen, eta bere helburua da, Arrasate ezberdina lortzea, emakumean eta gizonen arteko parekotasuna bene-benetakoa izateko. Planteamendu feministetatik abiaturik eta hainbat programaren bidez, emakume txokoaren guraria da, Arrasaten, emakumeak eta gizonak modu librean gai izan daitezela berdintasunez bizi den komunitate bat sortzeko. Hala, jabetze eskola klabea da emakumeen ahalduntzea lantzeko eta emakumeak izan daitezen behar dugun aldaketaren subjektua. Era berean, Andradetan parte hartze proiektua nabarmendu behar da. Baina zer da proiektu hori? Emakumean parte hartze soziopolitikoa bultzatzeko udal plan bat egitea eta abian jartzea. Adierazi behar dugu plan hori prozesu parte hartzaile baten bidez diseinatu dela. Emakume ugarik jarri du bere alitxoa, ekarri du bere iritzia. Indarkeria matxistaren aurkako borrokak, bere aldaera guztietan, batez ere bi ardatz ukitzen ditu. Lehena, zerbitzuak ematea, edozelako indarkeria matxista jasaten duten emakume guztiei. Eta bigarrena, prebentzioa, bereziki gaztean hezkuntzan. Aurrera pausoak eman baditugu ere, herri batean parte hartze eta protagonismoa, eskubideak eta betebeharrak parekotasunez egiten baditugu, orduan esango dugu herri justu batean bizi garela.